Gu gaztik izan ginen jentik baserrizen ezeun guzeten diarrik, urten itxean. Irebazten, ze baserrizetan esan oten dirorik. Orduen bat amate espaseun urten edo espaiatzen guzte urteti hori gelditzut esan baserrizen, biherrien. Gero, etzin norentzako izan hori beste gauze bat izan. Igual esan iziten berantzako. Hori segun gurasuek nori moten zoien etzie. Baina, harin hau bai izan, hori... Semeari, ez da? Semea sarrenari motie. Etzin lotzezala edo ez. Igual ez kondut esan beste baserriko neska bategaz, da baserrize, bestien baserrize, berari moten jatzen, berari, igual horrek eskontzen zinak, igual gelditzute zin baserri bigaz, da beste batzuk ez barik. Hori pasate zan, Bai.